Badakizue zer behar duen Euskadik? Gora San Fermin! Eta kitxo! Heldu da azkenik ostiral santua, hala deitu beharko diogu, ze azen olako erresaka utzi diguten azken hauteskundeok eta oraindik ere beste hauteskunde txanda bat aurrean dugun honetan Euskal Herria dantzan eta inoiz baina interesgarriago, baina izue honi guztiari aria jarraitzare ez da gauza erraza eta ere gutxiago sare sozialetan. Ahalegin hori egin dugu aste honetan zehar, baina labur esan diezazuekegu uztailaren seko San Ferminen txupinazoak mugarria ezarriko duela beste urte batez, Euskal Herria horren baitan inguruan da dantzan jarri bakarrik ez, atal politikoan ere ordurako gauzak nahiko erabakita izango ditugulako eta garrantzitsuena. Jagoba Arrasatek jaurtiko ote du txupina, utziko ote diote bertsoa botatzen, jokatuko ote du Osasunak Europan, ene bada, hau zaila da jarraitzen badakizue. Astelehenetik ostiralera egiten dugula ahalegin hori, eta gaur ere horretara gatoz.